Espainiako gobernuko Pedro Sánchez presidenteak aurreratu egin ditu udazkenean egitekoak zituzten gorteetarako hauteskundeak. Uztailaren 23an egingo dira. Hala jakinarazi zuen atzo buruzagi sozialistak igandeko hauteskundeen emaitzak baloratzeko goizean egindako agerraldian. Sánchezek bere gain hartu ditu sozialistek lortutako emaitza txarrak eta Moncloako atarian egindako agerraldian azaldu zuen Espainiako estatuburuarekin bildu zela eta honek jakinarazi ziola arratsaldean ministroen kontseilua biltzekoa zela, bertan gorteak desegiteko. Erabakia gaur argitaratu da Espainiako estatuko aldizkari ofizialean. Kaixo eguerdion, Espainiako hauteskunde orokorrak uztailaren 23an ospatuko dira. Hala iragarri zuen atzo Sánchez presidenteak gorteak desegin eta hauteskunde orokorrak aurreratuko dituzte. Hona hemen presidentearen hitzak Moncloa jauregitik. Seré breve y trataré también de ser muy claro. Acabo de mantener un despacho con Su Majestad el Rey, en el que he comunicado al jefe del Estado la decisión de convocar un Consejo de Ministros esta misma tarde para disolver las Cortes y proceder a la convocatoria de las elecciones generales en uso de la prerrogativa que la Constitución atribuye al presidente del Gobierno. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Euskal Herriko udaletxe foru hauteskundei lotuta, EH Bilduk 4 herrialdetan egin du gora eta alkatetza garrantzitsuak eskuratu ditu edo eskuratzear da une honetan. Hego Euskal Herriko lehenengo indar politikoa bihurtzear dago. Hona hemen Otegi koordinatzaile nagusiaren balorazioak. Euskal Herria Bilduk 4 herrialdetan 376.000 bozka atera ditu, 1.400 zinegotzi, eta bigarren indarra PNV da 322.000-arekin eta 986 zinegotziekin. Hirugarrena PSE-PSN 216.000-arekin, PP-UPN 186, gero bai 19.000, eta beraz, lehenengo konklusioa argia da, ez da EH Bilduk esaten duen zerbait, da datuak esaten duten gauza bat. Arduraz esaten dugu guk ez digula fallatuko. Gureak, printzipioak eta baloreak dira, eta gureak ez dira aldatzen emaitza elektoral baten ondorioz. Gureak mantendu egiten dira, eta horrela mantenduko ditugu. Bestetik, Iker Casanovak EH Bilduren Bizkaiko aldungaiak alderdiak Bizkaia lorturiko emaitzen inguruko balorazioa egin du. Ikusi. Herria Bilduk esan dezakela alternatiba garela Bizkaian, gobernu alternatiba garela, eta sinesgarritasuna eta zilegitasuna daukagula Bizkaian horrela aurkezteko gure burua, alternatiba bezala. Eta ez dakigu, ez gaude seguru, baina uste dugu berria ez den alderdi batek inoiz izan duen hazkunderik handiena izan daitekela, 150 igo garelako 100etan. Hau ez da abagune kontu bat, hau ez da gauza isolatu bat, gure ustez hau da tendentzia bat, Bizkaian joera oso egonkortuta, hau ez dago lotuta abstentzioarekin, abstentzioa egonda Euskal Herria Bilduk bozka kopurua igo da, hau da joera baten isla. Eta municipalei buruz hitz egiten, esan behar dugu, Euskal Herria Bilduk Bizkaiko 40 herrietan irabazi duela. Eta hori izan dela, neurri handi batean, ondo egindako gestio bati saria. Eta Euskadin bi azken asteotan 2 emakume erail dituzte. Urteko bilketa matxistetaz ari gara. Azkenengoa igande honetan izan zen Gasteizen. Hiriburuko apartahotel batean aurkitu zuten emakumearen gorpua. Ustezko hitzailea bikotekide ohia da, Zaragozan atxilotu zuten eta Gasteizera ekarri dute epaitzeko. Nerea García lankideak xehetasun gehiago ditu. Ustezko hiltzailea hurrengo egunotan edo orduotan epaituko dute. Astelehen honetan Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Sailburuak azaldu zuen ertzaintza emakumearen kasua aztertzen ari zela eta biktimak ez zuela bere burua arriskuan ikusten eta urruntze agindua kendu nahi zuela. Clara Campoamor elkarteak berriz salatu duenez, indarkeria matxista kasuetan horrelako erabakiak ondo aztertu behar dira, biktima egoera zaurgarri batean egon daitekeelako.
eta 25 urte espetxean eman ondoren, aske geratu da azkenean Iñaki Gaubeka euskal presoa. 1988 urteko ekainean atxilotu eta kartzelaratu zuten Iñaki Bilbao Gaubeka etako Bizkaia komandoko kide izatearen akusaziopean. Madrilgo espetxeetan egonda bereziki mende laurden honetan, gero Zaragozako Zueran eta azken garaiagoetan Basaurin, azkenik Euskal Herriratua izan ostean. Etxeratek salatu zuenez, 2017an gainditu zuen jada baldintzapeko askatasuna eskuratzeko zigoraren zatia, baina eskubide hori ez diote inoiz onartu. Basauriko espetxetik aske atera da astelehen honetan. Honekin, 25 urteko espetxialdiari amaiera emanez. Eguneko titularrak aipatuta, helbide zaiogun eguneko gai nagusiari. Maiatzaren 28koa kolpe handia izan da buruzagi sozialistarentzat. Hala aitortu zuen Sánchezek, berak, hauteskundeen aurrerapena iragarrita. Berehala heldu ziren gainontzeko alderdien erreakzioak. Soma plataformako buru Yolanda Díazek berretsi zuen irabaztera irtengo direla eta aurre egingo diotela Feijóoren Espainia beltzari. Bestetik, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaileak esan zuen koalizioa prest dagoela eta EH Bilduren boto antifasista erabakigarria izango dela. Aldiz, Aitor Esteban EAJaren Kongresuko eledunaren ustez, deialdi hori ez da onuragarria jendearentzat, ez da erakundeetzat ere. La convocatoria formal de las elecciones aparecerá publicada mañana, martes, en el Boletín Oficial del Estado, de forma que los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece la ley. Ez da onuragarria jendearentzat, ez da onuragarria momentua gaitxik eta modua gaitxik, eta behar bada, bere alderdi barruko kalkulu batzuetan ulertu ahal izango dugu deialdia. Guri konbokatoria elektoral batek ez digu aldatzen printzipioak eta baloreak. Eta berdin zaigu hauteskundeak konbokatu edo ez du mantenduko ditu gure printzipio eta baloreak. Lehenengo berria eta gero alderdia, lehenengo herria eta gero eta eskubiari ateak itxiko izkigu toki guztietan. Hori da gure posizioa. Gauzak horrela, gaurtik hasita uztailaren 23 izango diren hauteskunde orokorretako posta bidezko botoa emateko eskaera egin daiteke hauteskunde hitzordua aurreratzeko errege dekretua estatuko aldizkari ofizialean argitaratu ondoren. Uztailaren 13 arte egin daiteke eskaera Korreosen edozein bulegotan, legak ezartzen duenaren arabera. Bestetik, EAJak EH Bilduren beherakada nabarmena arrekosten zuen azken honek kudeatzen zituen udalerrietan eta lokatzeetan sartzeko saiakeretaz haratago horretan oinarritu du EAen egindako kanpainaren zati handi bat. Astelehen honetan bertan Bizkaia buru batzarreko presidente den Itxaso Atutxak insistitu egin nahi izan du bere alderdiaren beherakada abstentzioaren gorakaradi eta kudeaketaren higadura nabarmenari lotuz. Azken honek beste alderdi batzuei ere eragin diela adierazi du. Galdakao, Durango, Azpeitia eta Berriozar dira Euskal Herria Bilduren kudeaketa sarituaren 4 adibide. Tolosa, Lekeitio, Durango, Galdakao, Gernika, Gurain, Arrasate eta Falla, Oior, Lekunberri, Eskoriatza, Bergara, Arrasate,
Pasaia, Durango, lehen indar politikoa gera. Emaitzak oso onak direz, ikusten dugu zelan herriak babestu indaben, 4 urte hauetan indako lana. Dato historikoa diez, Durangorentzat jarriko gara berba egiten partidu guztiekin, eta ni uste dut aukerak zabali daudela. Maite duen herritik ingo dula, danon artean. Joera agerian utzi dute hauteskundeek. EAJak behera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Bizkaian hala ere, jeltzaleek oraindik orain nagusi dira batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak. Izan ere, jeltzaleek 2 batzarkide gutxiago lortu dituzte Bizkaian eta kontrara EH Bilduk 5 batzarkide irabazi ditu. Horiek horrela, ziurrenik Elisabete Etxanobe Unai Errementeriaren ordezkoa izango da. Joera agerian utzi dute hauteskundeek, EAJak behera egin du eta EH Bilduk berriz gora egin du. Bizkaien hala ere, jeltzaleak oraindik orain nagusi dira batzar nagusietan zein Bilbon. Hori bai, batzar nagusietan 50.000 boto gutxiago jaso ditu EAJak. Izan ere, jeltzaleek 2 batzarkide gutxiago lortu dituzte Bizkaian eta kontrara EH Bilduk 5 batzarkide irabazi ditu. Horiek horrela, ziurrenik Elisabete Etxanobe Unai Errementeriaren ordezkoa izango da. Izan ere, badirudi Etxanobek ez duela arazorik izango aldun nagusi izateko PSrekin akordioekin eskero. Eta Bilbon EAJak ere berriro aginte makila izango du. Juan Maria Burto 3. alkatea izango baita. Emaitzak baina urrun gelditu dira iragartzen zuten gehiengo osotik. Izan ere, jeltzaleek irabaziarren 2 zinegotzik galdu dituzte. Eta EH Bildu 2. indarra bihurtu da. Naiz eta Bizkaian EAJan nagusitzen den atzera egin dute jeltzaleek eta hainbat herritan EH Bildu alkatetzak lortzear da. Bestalde EH Bilduk zeinbait alkatetzari eustea ez ezik hautetsi kopuru handitzea ere lortu du eta gehiengo osoak ere lortu ditu. Adibidez, Plentzian, Lemoizen, Sodupen, Alonstegin eta Fruizen. Bestalde, Durangon esaterako 2 ordezkari gehiago lortu ditu koalizio abertzaleak eta Galdakon berriz 3 gehiago. Ezkerraldean ere egin du gora EH Bilduk. Eta PSek berriz gehiengo osoa eskuratu du Portugaleten. Baina alderdien arteko itunak tarteko ekainaren 17 arte itxaron beharko da aginte makila hainbat herritan nork eskuratzen duen argitzeko. Hauteskunde emaitzen arabera, EH Bilduk irabazi du Gasteizen eta Rozio Bitelu izango litzateke hiriburuko alkatesa. Hori bai, ez luke gehiengo osoa izango kargu hartzea ekainaren 17an izango da. Ordura arte alderdiak gobernatzeko aukera guztiak aztertuko dituzte. Koalizio gobernuak sortzea edota itunak egitea. Elkarrekin Podemos izan da hauteskunde akordioi buruz azaldu den lehena. Zer iragarri du Nerea? Elkarrekin alderdiak iragarri du prest dagoela Gasteizen eta Araban lehen koalizio gobernu progresista aurrera ateratzeko. Hau da, EH Bildu eta PSE alderdiekin akordioetara iristeko. Hala ere, EAJarekin ez du akordiorik aurre ikusten. Hori bai, marra gorri batzuk markatu dituzte gobernu posibleak babestekotan. Ez diegu egingo herritar guztien onurako badira eta labur bilduz esan dezaket, gure eskakizunak etxe bizitzaren arloan, errenta jartzen diren etxe bizitza publikoaren kopurua handitzea eta herritarrek eskura izan dezaten etxe bizitza duin bat dela, ingurumenaren arloan itun bat zigilatu nahi dugula Gardelegiko zabortegian amiantoa eta hondakin arriskutsuak debekatzeko, Gasteizko antolamenduan hegoaldeko saihesbidea betirako gaitzetsi egin behar dugula, ez baitu horko zirkulazio bat ere konpontzen, eta hegalak ematen diolako eraikuntzako interesei.
eta publikotasunaren inguruan bi eskakizun daukagu. Udalaren kontraturik garestiena municipalizatzea, hau da, hondakinen zerbitzua eta bestalde etxez etxeko zerbitzu zuzenaren kudeaketa herritarrei kalitatezko zerbitzu bat bermatzeko. Eta Euskadin bi azken asteotan bi emakume erail dituzte. Urteko bi hilketa matxistetaz ari gara. Azkenengoa igande honetan izan zen Gasteizen. Hiriburuko apart hotel batean aurkitu zuten emakumeren gorpua. Ustezko hiltzailea bikotekide ohia da eta Zaragozan atxilotu zuten, baina Gasteizera ekarri dute epaitzeko. Bere ikerketa egin du, emakumearekin egon da, azterketa egin du, emakumearen lekukua jaso ditu denak, eta horri buruz horren inguruan bere ebaluazioa egiten zegoen. Gauza bat, horrek ematen duen informazio guztia balorazioa egiteko, eta beste bat, Espainiako poliziak ematen zuena, eta horren inguruko kontraste bat egin behar zen, gero erabakiak hartzeko, eta bere kasuan, hemen ere arrisku propioaren ebaluazioa egin alizateko, eta horren araberako neurri guztiak hartu alizateko. Negoziaketei heltzen hasiko dira laster foru gobernuak osatzeko. Batzar Nagusietara zein Nafarroako parlamentura sartzeko alderdiek gutxieneko boto kopuru bat eskuratu behar dute. Datuei erreparatuta, Araban eta Bizkaian EAJko kidea izango da ahaldun nagusia, PSren babesarekin, hori bai. Gipuzkoan PPk izango du giltza ahaldun nagusia aukeratzerakoan eta Nafarroan baliteke azken legealdiko akordioei eustea. Hauteskunde emaitzak jada argituta negoziaketei heltzen hasiko dira laster foru gobernuak osatzeko. Batzar Nagusietara zein Nafarroako parlamentura sartzeko alderdiek gutxieneko boto kopuru bat eskuratu behar dute. Datuei erreparatuta, Araban eta Bizkaian EAJko kidea izango da ahaldun nagusia, PSren babesarekin. Araban EAJak eta PSek bat eginda, Ramiro González jeltzaleak jarraituko du agintemakila izaten. Bizkaian berriz EAJak ez du lortu gehiengo osoa, 5 puntu egin du behera, baina ziurtatua du ahaldun nagusi kargua, bakarrik edo ziurrenik PSren babesarekin. Elisabete Etxano bekartuko du Unai Rementeriaren kargua. Gipuzkoan PPk izango du giltza gobernu osaketari dagokionez. Izan ere Bildu Elkarrekin Podemosek eta EAJ PSek 24 eserleku dituzte. EAJak foru gobernuari eusteko PPren babesa beharko luke, beti ere PSren babesa mantenduz. Aipagarria orain arte agintan zeuden bi taldeen artean, EAJak eta PSek 5 batzarkide galdu dituztela. Oraindik ez dago ezer itxita, eta Maialen Iriarte koalizio abertzalearen ahaldun gaiak balituzke aukerak ahaldun nagusi izateko. Nafarroan azken legealdiko akordioa eusten badiete, Maria Txibite izango da berriz ere Nafarroako gobernuko lehendakaria, Geroa Bairen eta Zurekin Nafarroaren babesarekin. Hiruko horreko 21 aulki lortu ditu, eta eskuinak UPNek, PPek eta Voxek 20. Bildu berriz ere erabakigarria izango da legealdian zehar. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako batzarkidek hilabeteko epea izango dute inbestidura saioa prestatzeko. Berdinketa balego foru hauteskundeetan boto gehien jasotako taldearen buruak hartuko luke agintea. Nafarroako parlamentuko mahaia osatzeko aldiz 3 asteko epea dute parlamentariek, eta haren esku geratuko da gobernuko lehendakari izateko hautagai bat proposatzeko egin beharra. Hilabetera lehendakaririk ez bada berriro hauteskundak egin beharko dira. Bestalde Hondarribian ere aldaketa esanguratsua izan da. Azken hamarkadak EAJaren esku egon dira eta aurten Abotsanitz herri plataformak aurrea hartu dio. 17 zinegozitatik 17 eskuratu ditu. Aldaketa horrek aldaketa ekar dezake alardearen auzian.
Hauteskunde hauek zenbait aldaketa ekarri dituzte eta datozen asteetan egingo diren negoziaketek ere zeresana izango dute. Ikusi dugu dagoeneko Gipuzkoako mapan EH Bildu dela lehen indarra, bai Batzar Nagusietan baita udalerritan oro har. Bada Hondarribiaren kasua ere esanguratsua da, azken hamarkadan EAJ egonda agintean, baina tradizio hori hautsi eta 17 eserlekutatik 7 eskuratu ditu Abotsanitz herri plataformak. EH Bilduk aurrez zituen biei eutsi die eta gobernu aldaketa ahalbidetuko du orain horrek. Bada bete-betean eragina izango du alardean aldaketa horrek. Abotsanitzek helburuen artean du alarde publikoa lortzeko urratsak eginez joatea adostasuna ardatz hartuta. EH Bilduk esan du biden lagun izango duela. Orain dela 26 urte sortua da gatazka, Andriek lehen aldiz herriko desfilen parte hartzeko eskea egin zutenetik. Baina jeltzaleek inoiz ez dute herrian aldarri parekida babestera egin. Abotsanitz bera alardeen auziaren ertz ugarin erakusgarri da. Ezkerra Abertzalean aldarri parekidaren inguruan zeuden desadostasunek eragina izan zuten 2015an taldea sortzeko urratsetan. Baina EAJak ez bezala ez dute inoiz arbuiatu autu parekidea. Jaizkibel konpainiako kideek alarde parekidekoek maiz adierazi dute aterik ez diela ireki udalak eta aurrera egiteko biderik ere ez diela arraztu inoiz. Orain badirudi gauzak aldatuko direla datorren irailaren 8ko alardeari begira. Abotsanitzek hauteskunde hauetan 2834 boto lortu ditu, aurreko bozetan baino 1000 gehiago ia. 3 zinegotzitik 7 igaroko dira. EAJak aldiz jaitsiera nabarmena izan du, 3882 boto jaso zituen aurreko hauteskundeetan eta 2786 orain. 9 zinegotzi zituen eta orain 7. Udalaren orain arteko egiteko moduekin desadostasuna azaldu du Abotsanitzek eta aldaketa nahi du. Eta Nafarroan geroa bai adierazpenak egin ditu baita ere hauteskundeen inguruan. PSN-eri eskatu dio lehenbailen bere negoziaketarako ildoa zehaztu dezan. Gogora dezagun PSN orain giltzarria dela eta bere esku dagoela eskuinarekin edo abertzaleekin negoziaketak egitea. Geroa baik 2 eserleku galdu ditu parlamentuan. Eta hauteskunde gauaren bestondoarekin Uxue Barkosek adierazpenak egin ditu. No surge la formación de un gobierno de manera precipitada, de ninguna de las maneras, pero evidentemente sí es absolutamente esencial conocer cuanto antes la decisión de las formaciones políticas concernidas en torno a un gobierno progresista y plural, clarísimamente. Bai parlamentu eta baita udaleko kartak mahai gainean dira. Izan ere, bietan UPN eserleku gehien lortu dituen alderdia bada ere, PSN-eren laguntza behar du. Gauza bera, pasten zaio EH Bilduri. PSN-eren laguntza beharko du, alkatetza edo parlamenturako. Pilota PSN-eren teilatuan dago beraz. Zer eginen du oraingoan? Aintzineko legealdian bezala eskuinarekin elkarrekin joan, edo abertzalekin negoziaketak egin 2015an bezala. Pastelari goxokia puntan paratzeko, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aintzineratu ditu. Eskuinaren gorakadari balazak paratu asmoz. Y lógicamente, en un escenario que no era previsible anoche, como el que ahora tenemos encima de la mesa, con una pre-campaña que todos sabemos va a alterar sin ninguna duda los mensajes en el conjunto de la política estatal, lo que nos preocupa efectivamente es que esa dilación llame a no llegar a buen puerto, pero sobre todo a no asumir los compromisos adquiridos. Ese es el temor. Negoziaketa aste beroak hortaz gainean ditugunak. Hori gutxi balitz, Espainiako hauteskunde kanpaina San Fermin bete-betean hasiko da. Eta migratzaileek jasaten duten tratua salatu dute Bilbon. Migratzaileak gaizkile bezala tratatuak direla ohartarazi dute Deustuko Herriberako janari saskiak, Atzuri Harrerak, SOS Arrazakeria Bizkaia eta ongi etorri errefuxiatuak elkarteek. Migratzaileek jasaten duten tratua salatu dute Bilbon. Migratzaileak gaizkile bezala tratatuak direla ohartarazi dute Deustuko Herriberako janari saskiak, Atzuri Harrerak, SOS Arrazakeria Bizkaia eta ongi etorri errefuxiatuak elkarteek. Eta hori salatzeko protesta egin zuten astelehenean Deustuko Frankingeri zubian. Zehazki poliziaren indarkeria eta arrazakeria gaitzesteko eta herritar guztiek etxebizterako eskubidea dutela defendatzeko.
Bestalde, Riberako gertakariaz gain 7 kaleetan ere, udaltzaingoak beste 8 migratzaile etxetik atera zituela, hau da, kale gorrian utzi zituela, ohartarazi dute taldeek. Eta afera horri aurre egiteko erakunde publikoek duten erantzunkizuna ere nabarmendu dute. Izan ere, euren ustez, instituzioek baliabideak badituzte, hala zaurgarriak diren horiek zaintzeko eta horien alde politika eraginkorrak martzan jartzeko exigitu diete erakundei. Arabako probintzia auzitegiak Alfredo de Miguelen espetxeratzea agindu du. De Miguelen abokatuak Estefania Rojo aurkeztutako ezohiko etenaldia ez du onartu auzitegiak. Abokatuak espetxeratze zigorra kentzea osasun arrazoiengatik edo espetxe araudian beste arrazoi batzuengatik eskatu zuen. Horrela, Arabako aldun ohiak espetxeratzea saiestuko luke. Hala ere, Arabako auzitegiak azken eskaera ez du onartu. Nerea. De Miguel auziko zigortuak behin eta berriz saiatu dira espetxeratzea atzeratzen eta momentu soilik Xavier Sánchez Robles da kartzelan sartu den bakarra. Azken hilabeteotan De Miguel, Otxandiano eta Esteban zigortuek ezohiko etenaldia eskatu dute. Hala ere, Arabako aldun ohiaren eskaerak ez du aurrera egin eta auzitegiak agindu du De Migueleren espetxeratzea. Eta Araban garela, Espainiako auzitegi gorenak auzitegi nazionalaren sententzia berretsi zuen aurreko astean eta 4 urteko espetxe zigorra ezarri die Galder Barbadori eta Aitor Zelaiari. Ankerkeriari Stop plataformak prentsaurreko bat egin zuen atzo, prozesuaren anakronismoa eta krudelkeria salatzeko eta herritarrak mobilizatzera deitzeko. Igande honetan ekainaren 4an Amurrioko Zabaleko ikastetxean Barbadori eta Zelaiari elkartasuna adierazteko agerraldi masibo batera joateko deia egin die plataformak Euskal Herri osoko norbanako eta eragile politiko, sindikal eta sozialei. Hurrengo egun eta asteetan mobilizazio gehiago antolatuko dituztela aurreratu zuten Gasteizen egindako agerraldian. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko dio orain. Gaurkoan Angel Eliasekin egin dugu hitzordua. Orain plataforma Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gurekin Angel Elias, baldintzare gabeko oinarrizko errenta bultzatzea xede duen orain plataformako kidea. Ondo etorri? Bale, bi esker eta egunon bai. Gurera, eta tiraz justu hauteskundeen ajearekin jarraitzen dugu hemen, zarata asko ez, egiten dut alderdi politikoe, baina tartean badira benetako proposamenak, egingarriak direnak, eta horietako bat duzu ez zuek esku artean ez. Beraz, zer baino lehen, eta sakontzen hasi baino lehen, konta iguzu, Angel, zer den baldintzarik gabeko oinarrizko errenta? Bueno, izena nolabait adierazten digunez, oinarrizko errenta suposatzen da, behar den gutxiengo dirua, gutariko bakoitzak behar diren baliabideekin kontatzeko, bere bizimodu propioa lortzeko. Eta baldintzare gabe. Horrela, horrek beste kasu askotan, ezagutzen dugu daudela baldintzak edo pobrezia egoera egon behar delako, edo oso helburu konkretuak dituztelako. Kasu honetan, nolabait unibertsala izango litzake, eta kopuruaz depende. Eta da, babesteko behar diren baliabideekin kontatzeko. Gure kasuan nola zorionez badugu eskubiderik bai osasun arloan, bai hezkuntza arloan, nolabait ere gizarte zerbitzua, eta badago ere etxe bizitzari buruzko lege bat baita aldarrikatzen duela, konkretoki, iazko proposamenan, guk adierazi genuen, 900
guztion, gutariko bakoitzaren txat, egia da, 15 eta 17 urteetan zeuden personen txat zertxo be gutxiago, erdia, eta 14 baino gutxiago personen txat, 130. Beraz, pentsatzen genuen diru kopuru horiekin kontuan izanik gure kasuan ditugun beste eskubide, eta guk espreski adierazten genuen kopuru horiak kompatible zirela etxe bizitza lortzeko gaur egun ditugun diru laguntzekin. Eta, azken batean hori izango litzake nolabait konzeptua. Bai, ez, baina orain plataforma orain gutxi sortu duzu, baina aipatzen zenuen bezala, ez, bertan zaudeten hainbat eta hainbat kidek arlo honekin ibilbide luzeagoa baduzue atzetik, hor kasurako ez, maiatzean legebiltzarrean aurkeztutako egitasmoan, baina orain zergaitik plataforma bera osatzea? Egia da, zuk esaten duzunez, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta inguruan, badaude urte askotatik erakunde desberdinak, bai nazioarte mailan, bai mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan, baina iaz nola martxan jarri genuen eta nolabait 22.000 personak bere babesa espreso adierazi zutela, eta ikusi genuen, nahiz eta gero komentatuko dugunez, alderdi batzuk besa eman, zerbait gehiago behar zela. Eta gainera ikusi dugu oraindik gure gizartean nahiko ez ezaguna den aipatu dugun konzeptu hau, zer den baldintzarik gabeko oinarrizko errenta. Orduan, nolabait referente gisa pentsatzen genuela, gure erantzukizuna zela, jarraipen ematea iazko proposamen horri, eta horregatik hartzen jarri dugun orain plataforma. Bai, ez, izan ere, iazko maiatzean, herri ekimen legegia, okerrezu naiz horre kontzeptuetan, orkestu zenuten legebiltzarrean, Elkarrekin Podemosek eta Euskal Herria Bilduk baiezko bozka eman zuten, gainerako alderdikoek ez zioten bide emangura izan, zergaitik ez, edo, zer uste duzue dagoela politikarien erabaki horien atzean? Nik uste dut, gure ikuspuntutik egin batian bi arrazoia direla. Bat, argi dagoela, nahiz eta baldintzarik gabeko oinarrizko errenta martxan jartzea ez da gasturik, baina bai, exigitzen dira rekursoak azken batean daukagun aberastasuna beste modu batean banatzea. Beste hitzetan, fiskalitza reforma. Eta, zergak erreforma egitea, argi dagoela ez dago bonoraterik, eta gaur egun dauden pode faktiko asko zer ikusi handia dutela. Bigarren arrazoia, beste ondorioen artean, bata da gaur egun daukagun lan merkatua neurri batean aldatuko lukela. Zergaitik, tresna honi esker, herritar guztiok aukera izango genuke askatasun handiagoa, bai banakakoa eta bai era kolektiboan sindikatuen bidez gure interesak defendatzeko. Horren ondorioak, gaur ezagutzen ditugun hainbeste enplegu prekarioak eta argi eta garbi nolabait aldatuko zuten. Edo nola ere, nahiz eta politikariek ez zioten momentu horretan ez, argi berdea eman egitasmoari zuek 20.000 sinaduratik gorako babesarekin, eta baita ere ez, 80 eragietik gorako babesarekin joan zineten horrek bai erakusten du ez, herritarren artean asmoa badela bestelakoa. Nik esan nuke argi dagoela eta gainera, ni neok orain ja retiro nago, baina hainbeste urteotan egon naiz Euskal Herriko Unibertsitatean eta bereziki esperientzia geletan klaseak ematean. Eta ematen nuen irakasgaian, aukera izaten nuen 50 urtetako baino gehiago personekin gai honetaz pizka bat aztertzeko eta sakontzeko. Eta hasieran oso gai nik esango nuke, harrigarria, baina aztertzean oso logikoa ematen zuen. Eta azken batean hori da, normalean, ondo konpontzen garenean egiten duguna, lagunen artean, familia barruan. Azken batean da, beharrei aurre egitea, gutariko bakoitza behar den minimoak, baina minimo horik ematen. Eta hori posible alde batetik, eta gainera, ondorioak izango litzateke izugarriak guztiontzat. Bai, gazteentzat bereziki, gaur egun jakindakigunez, zein gogorra den
emanzipazioa lortzea, etxe bizitza bereziki duen kostia, baina baita dauden enpleguak askotan prekarioak direlako, eta kasu hori eta beste gauza asko gehiago. Orduan, gai garenean, personei hurbiltzea hau azaltzeko, eta dauden aurre iritziak, non aipatzen den, honekin bakarrik alferkeriak, alferrak izango ginetek eta bar, hori lotzen garenean, argi dagoela hori gauza oso logikoa. Azken batean, esan dudanez lehen, ez da gastu bat, baizik eta daukaguna, zatiren bat guztiontzat eta honi esker, ja ez bakarri pobrezia baizik eta dauden aukerak gutariko bide propioa aukeratzeko eta egiteko. Egia da justu badela gai bat, kontrakotasuna egin handi batean lotuta badagoena ez jakintasunarekin, zegia da oinarrizko errenta unibertsalaz, ez dela hitz egiten medioetan edo heltzen zaizkigun estuetan, beraz ez jakintasun hori gainditzeak asko irabaziko luke. Eta gainera, zori txarrez, bizi izan gara iazko kanpainan, baina geroago ere, zein interesa gitxi, nik esango nuke kontra batzutan daudela, hau gizartean zabaltzeko. Komunikabide ofizialetan, dauden hainbeste multinazionala komunikabideetan eta bar, argi daukate, tresna honekin galduko zutela. Eta beraz, haiek nahiago dutela da, beste gauza beti berdinak, behin eta berriro, benetan gure eguneroko bizitzetan ez dutela inolako eraginik hitz egitea, eta ez, hasieran komentatu duzunez, tresna hau posible dela, eta ez bakarri posible. Hainbeste tokietatik, berez, gaur egun gure Eliza Katolika den Papa Francisco, berak argi eta garbi horren defensor argia da, gauza bera nazio batuetan, eta bar. Baina, argi dago interes batzuen kontra suposatuko luke. Gainera, justu orain garai oso konbultzo edo zailean bizi gara, krisialdian hitzko hitzez hitz egiten dugu, eta hainbat esparrutako jende, aipatu ditugu lehen gazteak agian, baina tira, generazio ezberdinetako jendea badabilez eskatzen agintariei, zerbait egiteko izan pentsiodunak, igotzeko pentsioaren prezioa bera, eta bar, zer nolako onurak, zentzu hortan ekarriko lituzke errenta honek, ez dakitagian pobreziari lotuta hor zelako aldaketak etorra dira. Argi dagoela, konzeptuagatik, nora behar den gutxiengoa, baina behar dena gutariko gure bizimodu propioa lortzeko, pobrezia desagertzen da. Gutxinez, pobrezia materiala. Hitz egiten garen, bide materialekin gero, jakindak dugu badago beste, behar faktoriak desberdinak. Baina ekonomiko mailan, pobrezia automatikoki desagertzen da. Zer suposatzen duen hau, izugarria da. Eta argi dago, eta aitortu behar dugu eta salatu ere, hipokritoa dela behin eta berriro pobreziaz eta bar kanpainetekin, eta jakindakienean badagoela tresna, segundo urrengotik da pobreziarekin amaitzeko ez egitea. Hori da nabaria. Baina badago ez bakarrik lehen komentatu dudanez lan merkatuan, badago ere, zer suposatzen da gutariko bakoitzarentzat gure autoestimarako ere jakitea eta gure segurtasuna gutariko bakoitza dugun urtetan zehar, eta bizitza dugun bitartean aukera daukagu evoluzionatzeko, aldatzeko eta gauza berrietan, baina beti aukerak, nolabait, sentido emateko gure bizitza. Eta, ni aitite naiz, eta lehen aite izan naiz. Eta argi dagoela, txiki-txikitatik konturatzen zara, egin nahi dute, jolastu, mugitu, ikasi, eta hori ez dugu galtzen. Beste gauza da, sarritan daukagun estresa, daukagun gauza mila, hori ez. Baina egitea da gure gustokoa, eta ez bakarrik horren truke dirua lortzen dugulako. Hori ez da egia. Bai, dirua noski behar dugula gure gizarte honetan, gure bizimodu propio lortzea, baina ez da motivazio nagusia. Inor ere ez, egin diren inkezetan, behin eta berriro aldarrikatzen da, hainbeste langile ez duela inor ere gustora egiten duten lanarekin, batez ere, sarritan, alferra ikusten dutela
gizarte interesetarako. Ez gutxirako balio duela. Aparte gero, dauden lan baldintzak. Orduan, nik esango nuke oinarrizko errenta izugarri aldaketa positiboak ekarriko lituzkela. Eta gainera, munduzian egin diren esperientzia desberdinetan hori argi geratu da. Alkoholismo arazoa gutxitu direla. Ez da jende alferra dagoelako. Ez, alderantziz, zu hobeto sentitzen zarelean zure persona eta zure bizitzaz, normalean, positibo mailan gaizara bultzatzeko. Eta ez bakarrik, ahazteko eta posible da minak ez sufritzeko. Orduan, arlo guztietan egin diren esperientziak ondoriak oso positiboak eta gainera logika guztiarekin. Azken finean ikusi dugu, pandemiatik ere antxietate datuak eta nola hasi diren eta horrekin lotutako osasun problemak, zelako aleginak egin behar ditugun tranquil edo bizitzeko eta buelta ematerik badagoela. Eta gero horretaz, aparte justu azken urteetan gutxieneko soldatekin edo bizitzeko gutxieneko diru sarrerarekin, hainbat eztabaida izan dira politika mailan edo gobernuen mailan, hala ere honi ez diote erreparatzen edo ez da aintzat hartzen ez baiela bestelako aukera batzuk, agian bueltatzen gara ez hasieran aipatzen genuen politikarien jarrera horretara. Baina gainera interesak daudelako. Alde batetik, hipokritoa mailan, hipokresiaz, esaten dela pobreziari aurre egiten zaila, baina gero ondorioak argi eta garbi adierazten dutela pobrezian dauden pertsona gehienak jarraitzen dutela pobrezian eta menpekotasunean. Hori da errealitatea. Baina eske, baldintzak, haien artean jartzen diren baldintzak da, nahi eta ez, enplegu bat eskintzea onartu behar duzula. Horrek ze suposatzen duen, hasieran komentatu duena, gaur egun daukagun lan merkatu hau, non prekaritatea izugarria den, babestea eta bermatzea. Orduan, pobreziaren kontra aipatzen da, ez da egia bukatzen dela, eta berriz egiten dela da indartzea gaur egun daukagun gizarte ezbidezko honen eredua. Orduan, tresnak erabat desberdinak diren. Eta gainera, daukagun baldintzak laguntzekin, behin eta gehiagotan egiten dira da izugarrizko buloak non gehien batean atzerritar batzuk ona datozela gure zerbitzuaz aprobetxatzeko. Eta batzutan ere gure enpleguak entzeko. Hori ez da alde batetik ergia. Baina argi dagoela da nolabait ondorio bat non ipintzen duzula baldintza batzuk zenbat denbora egon behar zela lehenago hemen olako diru laguntza kobratzeko, zein egoera aurkeztu behar duzula, eta azken batean lortzen duela da gure ikuspuntua aldatzea, eta ez benetan non dagoen aberastasuna. Baizik eta gu baino txarrago egoeretan aurkitzen direneak, hain ea pikareska horretan dauden, eta noski egon daitezkela. Eta beste kontradizioen artean, olakoren laguntza kobratzen baduzu, da lanian ez zaudelako, eta lanian aurkitzean behar bara galduko duzula. Hori ez da gertatzen baldintzerik gabeko oinarrizko errenta, non kompatible izango litzake diru hau eta gutariko bakoitza enpleguaren bidez edo beste modu batean lor ditzakegun onurekin. Eta ezagutzen ez duenarentzat zer nolako, aipatu dituzuen ez aparte, zer ezberdintasun nagusi ditu bizitzeko gutxieneko diru sarrerak eta baldintzarik gabeko oinarrizko errentak. Ez da nire esaterako Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan ez, lehen biziko aipatu dudana ez, bizitzeko gutxieneko diru sarrerak 30 urteko ibilbidea edo eta gehiagokoa badu hala ere ez, aipatzen genituen desberdintasunak gizartean jarraitzen dute bere horretan. Nik esango nuke argi direla, alde batetik oinarrizko errenta guztiontzat. Bestea berriz, baldintza batzuk betetzen dutenentzat. Hemen zenbat denbora ja bizitzen direla, eta bereziki zein egoera aurkitzen diren. Beste aldetik, zuia pobrezia egoeran aurkitu behar zarela, olako laguntzarik lortzeko. Berriz, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta, hasieratik denok behar diren baliabide lortzen dugunez, ez da erori behar ospitalean sendatzeko. Ez ara eroritzen. Orduan, nik esango nuke, latinez esaten dela ex ante, hau da, aurre
neurria da, eta ez ja egoera txarrean aurkitzen zarenean, ea neurri batean lortzen dugun handik ero ateratzen, ero gutxinez laguntzen. Eta gero, gainera, burokrazia. Eta zu baldintzak ipintzean kontrola egin behar duzula. Eta horrek exigitzen du ere, alde batetik, personak eta gastua horretarako, zer suposatzen du, adibidez gure gizarte zerbitzuetan dauden langileak, haiek personei laguntzeko baino, bere denbora gehiena erabili behar dute, burokratiko mailan kontrolatzeko ea arauak jartzen dituzten baldintza betetzen diren ala ez. Eta azken batean, persona bat onuraduna sarritan erruduna sentitzen da. Eta pizka batean ematen du mesfidantza dagoela bere personarekin eta bere autoestimarekin. Berriz, baldintzarik gabeko oinarrizko errenta guztiok izango genukenez, berdintasuna. Eta gainera makroekonomiko mailan, izugarrizko tresna den, gaur egun dauden desberdintasun ekonomikoak, persona gitxi batzuk eta gehienon artean, neurri batean gutxienez, hurbiltzeko eta ez amaitzeko, baina bai horren kontra joateko. Aipatzen genuen lehen ez nola baden egingarria eta esan duzu nola badiren hainbat eta hainbat adibide edota ez frogatu diren hainbat leku hor gertukoenen agian badugu ez nola Generalitateak proba moduan abiatu zuen adibidea horri begira ez zer erakutsi du froga horrek? Orain arte ez da posible martxan jartzen. Egia da, azken bi urteotan Generalitat gobernuak hasiera batean LARCUB eta Esquerra Republicana lortu zuten ituna baten bidez eta gero baita los komuns ados jarri zirela, baina azken batean joan den abenduan behar zen hango Generalitateko legebiltzarra aurrekontuak justo honetarako zegoen diru kopurua egon zen beste alderdien Partido Popularra, Partido Socialista eta barriko emiendak eta justo diru kopuru hori esen atera. Edo nola, bi urte hauetan, eta dago konpromisoa Esquerra Republicana gaur egun gobernuan dagoela jarraitzeko, lortu dutena gehien batean komunikabide mailan eta haiek egin duten lana hainbeste gizarte sektorekin, hau neurri batean zabaltzeko. Eta argi dagoena da oso jarre positiba lortu dutela hango personengan. Sentido horretan, nik esango nuke beti esperientzia pilotu mugatuak direla. Eta dutenik ikuspuntutik balio nagusia da, dela forma bat, modu bat, persona arruntei, gizartean gauden hori, hurbiltzeko eta adierazteko benetan posible dela eta positiboa dela. Hori da nire ustez, baina beste aldetik, nik pentsatzen du gauza batzuk argia direnean, positiboa direnean, ez dira frogak egin behar. Baina, zoritxarrez, nola tresna honek suposatuko luken izugarrizko aldaketak eta kasu honetan gaur dauden interes ekonomiko batzuen kontrakoak, oraindik borroka honetan gaude, eta nik esango nuke, sentido honetan, tresna da, ez da politika osoa, baina duen gaitasuna eragin handiak lortzeko. Bizitza, arroa, bai banakako bizitzan, bai gizarte bizitzan, kultur mailan eta bara. Sentido horretan nik uste dut gizarte mailan, gero eta konstientiagoa garenaz behar dugula beste ereduak, tresna hau gero eta garrantzi handiagoa lortuko duela. Baina Kataluniakoa aipatuta ez, baina urrutiago begira ere, Europa bertan ez, badira beste hainbat adibide, ez dakit hor azpimarratzeko baten bat edo nabarmenduko zenuke baten bat baden? Nik esango nuke gehien batean mundu mailan, ez bakarrik Europan ja daramago urteak, non argi ikusi dute, adibidez, Europa batasunean, izugarrizko arazoa dela
gaur sufritzen dugun aberastasuen desberdintasuna. Eta hori ez bakarrik eta zuzenean egoera pobrezian aurkitzen direntza, baizik eta gizarte baterako izugarrizko kalteak ekartzen duelako. Baina batera mundu mailan ikusi da ez da bakarrik, hau da, tresna hasieran esan dudanez. Familian egiten duguneaz, behar batean gaudenean, biltzen gara eta ea guztion artean nola gai garen irtenbidea lortzeko. Edo gutariko bat egoera zai batean aurkitzen denean, saiatzen gara laguntzen. Hau da, azken batean egin duguna, osasun arloan, hezkuntza arloan, gizarte zerbitzu arloan, etxe bizitza asmoa dago egiteko eta legeak holan exigitzen du. Eta azken adibidea da gure artean, nolabait, seme-alabari gehiago lortzen badira, badakigu aurtengo urtarriaren batetik, ja dago, edonorentzat bereiztu gabe zein egoera ekonomiko daukan, lehen bai zeuden, baina ekonomiko ahuletan zeuden personentzat, baina gaur egun ja unibertsala. Bakarrik, baldin eta 3 urte arte daukazu seme-alabarik. Orduan, nik uste dut hori gero eta argiago ikusten dela izugarrizko aldea dituela eta gainera erabar logikoa da. Tiraztan genezake neurri iraultzaile bat ere badela, eta ongizate estatu sendo bat eraikitzeko oinarria badela, hor jende asko ziturrenik izango du duda ez nola finantzatu daitekeen, edo ez, diru hori nondik bideratuko litzateke. Eta horri buruz, egia da, hasieran esaten duzuna, guk iazko proposamena gutariko bakoitzak hilero €9. Eta hori, zer suposatzen da? Kontuan izan behar dugu, alde batetik, ez dira kompatibleak, kontributiboak ez diren prestazioak, etxe bizitza alde batera utzita. Horik, etxe bizitza eskubidea beretan gauzatu arte, kompatible ikusten dugu. Baina beste guztiak, kontributibo ez direnak desagertzen dira zergaitik. Nola bai, arrazoi helburua berdina zelako, eta ja, oinarrizko errentarekin lortzen da. Baina ari berez, kontributiboa direna, erretiro prestazioa. Hainbeste urte kotizatu dugu, eta nik unionetan rupitzen nahi zen moduaz, oinarrizko errenta izango bagenu, nik gaur egun kobratzen dudan pensioia, gehi oinarrizko errenta. Eta enplegu batean egongo banintz, lortuko nuke soldata eta oinarrizko errenta. Eta azken batean, argi dagoela, izugarrizko ondorioak, baina aberastasun handiago sortuko genukela. Eta beste aldetik, aipatu behar dugu, gastua ez dela. Zer esan nahi du honekin. Bai behar den dirua guztion artean, adibidez €9 kopurua hilero banatzeko, baina daukago aberastasuna. Eta nondik dator aberastasuna? Denok dakigu alde batetik, hainbeste enpresak eta gure komunitatean, adibidez, gure erkidegoan, Europan media baino askoz gutxiago kotizatzen dira, ero zergak ordaintzen dira enpresak. Han dago, ja, erreferentziala. Datuk asko daudela, orain dela urte bat eta erdi, Julen Boyainek bere tesia egin zuen gai honetaz. Bera da, gai honetaz daramala urteak lanean, liburu batzuk idatzi dituela, eta gaur egun, bere momentuan elkarrekin Podemos rebeltxadikidea izan zen, eta orain Mondragon Universitateko ekonomia irakaslea da. Bere tesia zen, ea gure erkidegoan posibleen finantziatzea. Eta argi eta garbi baietz. Egia da, zerga eredua aldatu behar dela, gehien dutenek gutxi gora bera, esan aldugu, gutariko 80% gehien kobratzen duguna, gutxien kobratzen dugunok, irabaziko genuko oinarrizko errentarekin. 10% galduko lukela, diru gehien duten 10% hori, gehiago, nahiz eta haiek ere oinarrizko errenta jaso, baina bere zergak handiagoak izango lirateke, beraz, galduko zuten. Eta 10 eta 20 artean zerbait galduko zuten, baina gitzi. Azken batean da banaketa.
da tresna bat banaketa, baina posible, erabat posible, eta oso garrantzitsua da, hau ez da desagertzen den, egin dugunez deken zein jaia, eta galdu dugu geneukan diru. Ez, daukagun dirua jarraitzen da, baina ez gaur dauden tokitan, baizik eta guztion artean. Baina orain dela gutxire solasaldia prestatu zenuten, egin zenuten ez, baldintzari gabeko oinarrizko errentak zer nolako etorkizuna duen ez, eta horren baitan hitz egiten ez, gurera begira ez, aipatzen zenuen hemen zer nolako aukera dauden, ez dakit etorkizun hurbil batean, zer panorama izan dezakegu? Bueno, nik beti historian irakurtzen du prozesu moduan. Hau da, sarritan, holan garelako, behar dugula datak, behar dugula izenak, baina nahiz eta data eta buruak eta izenak jarri, historian zehar gertatzen diren, beti erozen gauza aztertzen dugunean, azpian prozesu bat egon da. Eta sentio horretan, nik uste dut, oinarrizko errenta begiratzen badugu azken urteotan, lortzen ari dena da nik uste dut balio gehiena daukana. Poliki bada ere, gero eta ezagunagoa izan. Eta argi dagoela, nik unetik egun konbentzituta nago, hau, behin ezagutu eta gero, konbentzitzen gaituela. Beraz, erabat, nik esango nuke positiboa ikusten dut etorkizuna, nik berez izaten nahiko baikorra, eta egia da, gure artean ere, orain dela 2 aste, zuk aipatu duzu mai inguru horretan, nik aukera izan nuen mailan zuden kideekin, bai EH Bilduko Gasteizen dagoen legebiltzarkide bat baita Elkarrekin Podemos, bere ejekutiba eta giza eskubide arduraduna, eta baita Kataluniatik etorri ziren Laskup ordezkari batekin, eta aztertu zirenean aldeko kontrakoak eta erabat aldekoak. Naiz eta batzutan haiek esan, oraindik ez da erabat eztabaidatua, ez da honen inguruan, baina haiek argi eta garbi ikusten zuten, ez nik esaten nuelako, nik aldetzen nien, zure papera egiten nuen, eta haiek erantzutean nabaria zen, tresna hau oso positibo eran aurkezten zutela. Beraz, nik uste dut hemen behar dugula da denbora, nik esango nuk ere batzutan jendearengan hain ezaguna denez, eta bapatean esatea, zer gertatuko zen beratxiroen hilero kobratuko bagenu, utariko bakoitza. Nik esango nuke pizka bat beldurra dagoela ere, pizka bat ridikuloa agertzeko beste komunikabide askota. Eta, karo, oso arreza da titular batean ezatea, hau dira lunatikoak, ez dakizer, eta nola aukerarik ez izute ematen, hau azaltzeko, eta ez dute inolako interesik benetan ezagutzeko, dago arrisku hori. Orduan, sentio horretan nik uste dut gure gizartean, gero eta zabalagoa eta ezagunagoa den, gero eta hurbilago izango garela etorkizun hurbil batean, tresna honekin kontatzeko. Eta zenbat aldiz errepikatzen den aldaketa handiak ez, herritarren eskutik dato zela, beraz hau bada ez, horren adibidea izan daitekena, eta zentzurretan bukatzeko Angel plataformatik ez, aipatzen zenuenari tiraka ez, zer duzu orain esku artean? Bueno, egia esateko, orain dela 2 aste martxan jarri gara publiko mailan, eta guk, apaltasunez. Nik uste dut, lortu nahi duguna da, pizka bat transmititu eta kontagiatu, hainbeste, iaz, aipatu duzu, 80 erakunde, herritarrak nolabait bere babesa eta atxikimendua eman zigutela, baina nik uste dut, oraindik posibilitate daudela gutariko bakoitza inguruan ditugun personekin konpartitzeko. Eta nik uste dut hori da gehien batean behar duguna. Komunikabide batzutan, eta kasualetan eskartu behar dezuegu emandako aukera hau, eta baita zuzenean inguruan ditugun personekin, eta transmititzea batzutan pentsatzen dugunean beti
heltzen direlako berriak txarrak direnak, egia da, horik dira, baina dugun gaitasuna eta ditugun aukerak gauzak aldatzeko, eta bereziki, nik orain dela urte bat amaitu genuen Euskal Herriko Unibertsitatean ikerkuntza bat gazteen artean galdetzen, ea haiek zer pentsatzen zuten bere gaurko errealitatea eta etorkizunean, eta zein neurrian baldintzarik gabeko oinarrizko errenta positibo izango ditzake, eta argi eta garbi baietz. Orduan nik uste dut ere, datozen belaunaldi berriak, behar barak ere, errezagoak ulertzen dutela, eta bat datozela tresna honekin kontatu behar dugula. Hementxe irekita transmisio horretarako beste bide bat, eskerrik asko Angel Elias gaur gurekin izatearren. Eta horrela iritsi gara albisteak ere bukarara, besterik ez aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gureak gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzu eraldiro amaika.eusatarian dauden askuragarri. Gero arte du izan.